Hau artista pila ikusean duzu zer emanaldi ikusgarri eskaini diguten, benetan zoragarria. Bai, horrela jarraituz gero urrutira iritsiko dira. Jarrai dezagun ba. Lagun batzuk agurtu eta beste batzuei ongi etorria emanez. Noren txanda da orain? Orain, 3. mailakoak datoz espaziotik historian zehar bidaiatzera. Auskalo zer preparatu duten guretzat. Prestan zaudete ikusteko, ni behintzat irrikaz nago. Aian mantendu eta ea zer erakusten diguten. Seguru benetan interesgarria dela, txalo handi bat beraientzat. Aurrera 3. urtean. Ptolomeok unibertsoaren zentroan lurra zegoela eta bere inguruan astro guztiak eta ilargiak, planeta eta izarrak
biraka zebiltzatela behestatu zuen. zegoela eguzkia baieztatu zuen, eta lurra beste planeta eta izarrekin batera eguzkiaren inguruan biraka ari zela esan zuen. Galileo Galilei, 17. mendea. Galileo Galilei teleskopioa sortu zuen, eta horren laguntzaz Kopernikok ziobera baieztatu zuen. Eguzkia erdian egonda, ilargia, gainontzeko planetak eta izarra bere inguruan ari zirela bueltaka, orbita eliptikoak osatuz.
Agur.